Hitzak esan egiten dira. Kea, gehi, hotza dira. Haizearen arabera dabiltza. Harik eta halako batean norbaitek jaso eta sistema batean kokatu arte. Etxe honetan daude denak euskaltzailean. Euskaltzaindia sortu baina askozaz lehenago. Begi aurrian duzuen gure gidari bikotea, euskararen bidean zen jadanik. Sin categoremático. Berez dizkidea. Batzu ziren Giputzak, zeuden Nafarrak, eta beste batzu Bizkaitarrak. Eta konturatu nintzen ze zailtasun geunkan komunikatzeko. Amona. Amama. Amatxi. Amuma. Nola? Amuma. Bai, amuma. Euskaltzaindiak proposaturiko euskara eredu batua Arantzazuko batzarrean abiatu zen. Lehenago ere, euskara batzeko kezka handia bazebilen euskaltzainen artean. Estandarizazioak normalizazioan lagundu du. Hitzen garrantzia, bada hitzen inportantzia ere. Hizkuntzak hartzen ditu hitzak beste hizkuntzetarik. Eta euskara bizi izan balin bada ene ustez, baliabide hori asko eta asko erabili duelako izan da. Garbi zaletasuna ulergarria da, ha? Garbi zalekeria ez ordea. Euskaltzaindiaren hiztegian 39.188 hitz daude orain. Gero eta gehiago. Baina badakizu zein diren sartu diren azkenak?